Mertxe Itziar ta Mari Carmen, Bego Lourdes Txintxu Jabi, ta beste hainbeste Maixu Maistra, bide lagun ta gidari. Ikaskideak egindakoak, ondoren lagun ugari, Pepeto gure amets fabrika, bere aritz bere kabi. Esandakoa eta gehiago, Zordiotik astolari, eguzki begik egin ninduen, Euskaldun ta bertsolari. Ez da bilen harrian, goro oldio horri, gu mugimendu baten sortu gara sarri. Ikastola izan bedi, hain erakargarri, bai gure euskarata, gure Euskal Herri, biak izan daitezen, gaur da bilen harri. Oionen asieta, Mauleko puntara, zein eguzki begitik edo tuterara. Ikastola oraindik beharrezkoa da, hau entzun nahi ez duen, inor baldin bada, proiektu nazionala ta euskalduna gara. Arratsaldeon, ongi etorri guztiei Torrezabal kulturretxera, eta noski txalo handi bat, Arkaitz Estibaier zen. Arkaitz Estibaier, kulturrekimenik Arkaitz Estibaier zen bertso bari. Ez da, Arkaitz Estibaier Euskibide ikastolako ikaslea, batzuko goratuko zuen 2009an bebai ibilaldia galako izan zela, eta bere izan zen lemaren asmatzailea, kantaren sortzailea bera bebai izan zen, eta gaur horretara gatoz bebai. Kanta hori ezagutzera, bideoklipa ezagutzera. 3 hilabete eskaz gelditzen dira, justo ibilaldia izateko, maiatzaren 25ean, eta gaur, sormen prozesu hori ezagutuko dugu. Eta 3 hilabete gelditzen dira, beria, zenbat hilabete lanean, gurasoak, irakasleak, erropetan, bestelakotan. Bai, eta aitortu behar dugu prozesu luzea izaten ari dela, ez dugu bezurik izango, oso ondo dakite gurasoek, oso ondo daki ikastola prozesu luzea eta neketsua ere bai. Ikastolak birritan bakarrik egin duelako ibilaldia eta honek sekulako lana suposatzen duelako. Bueno, gauza asko egin ditugu dagoeneko, gauza asko egingo dira, baina gaurko eguna berezia da, eta badakit hemen zaudeten ikasle eta irakasle eta guraso askok gaurko eguna espero zenutela gaur azkenean jakiko dugulako maiatzak 25ean, hemen Galdakon ospatuko den ibilaldiko abestia zer izango den, nork abestuko duen, nork idatzi duen letra, eta bideoklipa ere ikusteko aukera izango dugu gaur. Bueno, baina hori gero.
hori gerotxo hau, jarriko zeu apurtxu intriga apurtxu jarriko zeu kontuari, sormen prozesu guzti hori, apurtu ezagutuko gu, geroko prozesua da. Bai, eta ekitaldi honetan lehenengo gauza ikastolari emango diogu hitza, eta horregatik ikastolako lehendakaria Oiane Arana gonbidatuko dugu ohortza gainera. Bueno, ia. Arratsalde on danori eta eskerrik asko gaur bertara etortzeagatik. Badakit urduri zaudetela, kanta eta bideoklipa ikusteko gogoz, eta gaur eskerrak eman nahi dizkitzuet zuen laguntza eta konpromisoagatik. Ikastola honek kalitatezko hezkuntza eskaintzen jarraitu ahal izateko eta gure seme-alaben etorkizuna hobetzeko aukera izateko. Hezkuntzaren garrantziaz jabetu eta elkarrekin lan eginez erronkak gainditzeko kapazak garela badakit. Gure ikasleen ametsak egi bihurtu daitezen. Zuen konpromisoa gure etorkizunaren motorra da. Besterik gabe, eskerrik asko proiektu honetan parte hartu duzuen guztioi. Mila toma, dantza eta pausu, badakit ez dela erreza izan. Eskerrak ere Galdakoko udalari, Euskal Herriko ikastolen elkarteari, babeslei, Gariri, Ibialdiko koordinatzaileari, Ibialdiko batzorde guztiei eta baita jai, erronka, auzolan eta txosnetan ibiltzen zareten guztioi. Irakasle, ikasleoi, irakasleoi, ikasleoi, guraso eta gurasooi, familia guztiei bihotz-bihotzez eskerrik asko. Gora guzti begi ikastola! Argi dago horrelako prozesu batean, ibialdi baten antolakuntzan jende asko kartzen duela parte, ez bakarrik gaur egungo ikaslek, baita ikasle hoie, guraso direnek eta besteak bat. Lasai Oian, ez doi haututa zaude jendearen aurrean, hor dago hiperventilando. Zu bezala ni nago, niretzako zenar papera errazagoa da, bere ongan hemen egotea baino. Bueno, zuk esan zu, auzolan esan duzu, eta auzolan horretan esan duzu, irakasleak, gurasoak, gaur egungo ikasleak, lehengo ikasleak, bai auzolan horretan bebai laguntza behar da, eta laguntza horretan Galdako Ibilaldi izango dalez, Galdakaoko udalaren laguntza behar da. Eta udalaren ordezkari bezala, Edurne eskia dekogu, ordezkariak hemen dekogu zue bai, oin zurea daita. Bueno, arratsaldeon ikastolen elkarteko kideak, Eguzkibegi ikastolako komunitate osoa, zabala, udal ordezkariak eta herritarrak. Ibilaldia ospatuko dugu berriz ere Galdakon datorren maiatzean, ikastolen jai handia. Eta uste dut aprobetxatu egin behar dugula, Oianek aipatu duen bezala, ikastolen muinean, ikastolen esentzian dauden ardatz bi gogoratzeko. Herriarekiko lotura eta euskara. Herritik herriarentzat sortu zen proiektua dira ikastolak. Euskarak hezkuntzan lekurik ez zuen garai batean. Zorionez esan dezakegu gaur egun hori aldatu egin dela. Udal ordezkariok askotan aipatu dugu herria herritarrok egiten dugula. Udalak lan egiten du Galdakao herri bizia, elkartasunez jokatzen duena, konprometitua, kohesionatua, inklusiboa, kanpotik datozenentzat babesleku, eta bere izaeraz eta erroez arro dagoen herria izan dadin. Baina hori zuek gabe ez da posible. Herritarrak gabe eta etorkizuneko herritarrak ezten ari zareten guraso eta hezitzaile gabe. Zorionak eman nahi dizkizuegu Eguzkibegi ikastolako komunitateari. Ez duzuelako nagirik Magaletik herrire bajatzeko, jeisteko, herrira etortzeko, herria egitera. Udalak deitzen duenean, beti zaudete hor. Batzuetan antolatzaile, besteetan parte hartzaile, batzuetan zeuek bakarrik, besteetan herriko beste eskolekin eta elkarteekin lankidetzan. Horrela egiten da herria, guztiok batera, herria marrazten eta kolorez margotzen. Aipatu dudan bigarren ardatza euskara da. Eta esan beharra dago, ez dela garairik onena euskararentzat. Hor daukagu globalizazioa, azken kale neurketan, jakingo duzue, Galdakaon, 115 elkarrizketen 115 bakarrik ematen zirela euskaraz.
Baina uste dut nahi badugu lortuko dugula, hori zenbaki hori gorantza eroatea. Guztion aleginagaz, konpromiso individualekin, pertsonalekin, eta baita konpromiso kolektiboekin ere. Eta lan honetan motivazioa behar badugu, uste dut aurkituko dugula aurretik egon diren ibilaldietako kantuetan. Eskizuk, aspaldi gogoratu zigun, herri bateko hizkuntza ez dela galtzen egiten dan artien, urte batzuk geroago esan ziguten ailegatu dela garaia euskara entzuteko Kantauritik Ebrora, eta gure 2009ko ibilaldian galdera bat heldu jakun biok taldearen eta Arkaitz Estibaiesen eskutik. Zertarako gorde euskara bihotzean, gustua hartzen badau Espainien ertzean. Jakin berri dut nik, eskaleta hor pasatu didate, eta jakin berri dut nortzuk diren aurtengo kantuaren letraren eta musikaren egileak, eta esango nuke, izango dela kanta bat alai dantzatzekoa, eta gure herriarekiko lotura eta euskara aldarrikatzeko hitz eder bezain sakonak izango dituen. Izan dadila ibilaldia, euskarari bultzada emateko jaia, eta jarrai dezagun denon artean Galdako euskaldunago egiten. Urte, uste nuela, animatzen nuela esporte. Geun denor, esan ez, ai ama, ez du esango zeinek egin duen. Ai ama, eskerrak. Ez da Camilo Sesto. Bueno, aprobetxatu nahi dugu momentu hau baita ere, eskertzeko hemen zaudeten guztioi, aforoa txikia gelditu zen minutu gutxi batzuetan eman zirelako gonbidapen guztiak, badakigu jende asko gelditu dela, Torrezabal barrura sartu ezinik, pena handia da, baina bestalde arrotasunez esaten dugu baita ere, zuen erantzuna oso ona izan dela, orduan txara handi bat zuentzat, Txara handi bat zuentzako, kanpoan egiten dutenentzako, eta berton egon nahi zutenek ere, bestera batera, mezua helarazi dozkue, eta horretarako dekogu hemen bideoa be bai. Ikusiko gu lehenengo bideoa, ia nortzuk eskatozkue. Maiatzaren 25 anime udanok Galdakon antolatuko da ibilaldire. Aurten be Buskibe ikastolak antolatuko dau, ni bertako ikasle esan nintzen, eta badakit betianik egin dabiela euskaren aldeko apostu handie, beraz, ahalik eta pertsona gehien batzen garen borroka hortara, eta badakizue, Magaletik herrire, euskara erdire. Euskara, euskararen kulturaren alde eta euskararen alde egiten jarraitu dugun. Maiatzaren 25ean etor zaitez Galdakoko ibilaldira. Magaletik herrire, euskara erdire. Oraingoan eguzki begin, ikastoren jaia euskararen alde. Ni gogoratzen ditut, pepetora egiten genituen ibilaldi familiarrak. Gogoan ere, ikastolan bertan euskaratik eta euskaraz antolatzen genituen jai, ekitaldi, antzeslan xumeak. Mila esker eguzki begi. Txikitasunetik, horrelako barne eguzki kanporako begirada zabalak eskaintzearren. Nire sasoirik onenean, euskeraz lan eta bizitzeko ohorea izan nuen. Eguzkibegi ikastolan zaintzen eta aldi berean familia hasten. Urteak joan, urteak etorri, erretiro hartzeko eguna heldu zen, eta alde egin behar. Baina orain, ibilaldiarekin batera, gogotzu bueltatuko gara euskerari bultzada berri bat ematera. Danok Galdakaoko ibilaldira. Legarretan naiz eta Eguzkibegi ikastolan ikasi nuen. Ibilaldia bezalako ekintzak pertsonek egiten dituzte, ikastola pertsonek egiten dute. Eta, ikasleoi bezala eskerrak eman nahi dizkiet Eguzkibegi ikastolako irakaslei. Euskararen alde egiteaz gain, ikasleen aldere asko egiten dutelako. Eta uste dut hori oso garrantzitsua dela, pertsonen arteko elkartasunak bultzatzen dituelako euskara, ibilaldia eta ikastola. Magaletik herrire, euskara erdire. Bada garaia herri honek euskara agendaren erdigunean jartzeko. Umeek ikus dezaten gure hizkuntzak ez duela bakarri balio irakasleekin aritzeko. Baina hori txiki-txikitatik, gurasook Magaletik transmititu behar diegu, ikastolarekin batera. Egin dezagun bidea batera, goza dezagun ibilaldia batera.
jarraitu ikasle zein familiak euskaraz eta euskal kulturan hezitzen. Magaletik herrire, euskara erdire. Eta hori polita gai, bila ipazio mondotena. Ikusi dugu mugimendua egotala, 2009an paseu ginen gerizpetik eguzki begire. Eta utxe gauz, Magaletik herrire, euskara erdire. Horpegi zen. Hau 2009an ezagutu gendu. Piku. Piku. Bravo. 이렇잖아. 아빠 비코. 맛. 미. 사이로. 고쇼. 하야마. 심한 모서야. Badakizu norma izan? Piku, bai. Pepeton biziren mozoioa. Eguzkibekiko zaindaria. Gau ez lo zaudetenean, nian egoten naiz. Eta, baina, egunez, lo egiten saiatzen naizen arren. Eguzki begin dagoen jaigiroak nola itziko lo egiten. Zenbat aliz jotzen du alarmak, sokaodekoek, lanea zabaltzen dutenean. Hala ere, pozik nago. Zenbat aurpegi ezagun, mozain txikiak esartzen duaz, baina. Zenbat golfo eta golfa egidatzen dauzen hemen. Bai, txiki, zue gurasoek. Bertan ibiltzen ziren ere, praka portuekin atzera eta aurrera. Beretan be, azerako buruko minak. Bueno, haurtene, enaiz logoa. Haurten logo modernoa dute. Jaian hor dagoen hori? Bate jakin, ala ere, ni modernoa naiz, Naiz eta 60 urte hauki, ikastola bezala. Bitu ze pertsa, Eta parranderoa nahiz ere, bueno, zelako dantza. Berre, presna honiak kanta entzuteko. Zu ere? Zuek ere? Venga ba, Magaletik herrire, euskerire, herrire. LH lauko irakaslea. Qué majo, ¿es? Gure umeak berezku. Hau ez da gidoia. Bueno, lehenengo bideo batean ikusi dugu, guri babesa, ikastolari babesa erakutsi nahi izan dizkioten hainbat lagun, bigarren bideo labur bat daukagu, beste aurpegi ezagun askorekin guazen ikustera. Kaixo, eguzki begiko lagunak! Kaixo! Oraitu, maiatzaren 28an? Denok ibilaldira! Eta badakizu, Magaletik herrire, euskara erdire! Horrek ematen du, kartunek bezala.
bezala. Apatxo! Haupa, kaixo! Igor Anton naiz txirrindularia eta aurten ibilaldia Galdakaora dator. Eta bueno, animatzen zaituztet ekintza guztietan parte hartzera. Adibidez, bizikletako martxa herrikoia egingo dena martxoaren 15ean. Eta gero, Galdakaon egingo den ibilaldi egunera. Animatu zaitezte, gero arte. Ia 60 urte dara ikastolak euskaran alde lan egiten. Herritar asko euskaldundu egin dira ikastolari esker, eta espero dugu lan jarraitzea luzaroan. Herriak euskara behar du, eta eskerrik asko Eguzkibegi egindako lan guztiagatik. Albina, enteratu altza, maiatzak 25ean zer den? Galdakaon ibilaldia, cariño. Joango zara? Noski eta zu? Bio joango gara. Elkarrekin. Parranda botatzea. Oso, noski, planazo dugu eta zuek ere, cariño, etorri ibildira. Guantxe hongo geha, tope! Magaletik herrire, euskara erdire. Kaixo danoi Itziarnaz, eta aurten, maiatzaren 25ean apuntatu, Bizkaiko ikastolen jaialdi erraldoia, ibilaldia Galdakaon izango da. Eguzkibegi ikastolak antolatutakoa eta hauxe da leloa. Magaletik herrire, euskara erdire. Zatozie. Kaixo, ni Iker naiz? Ni Maria, eta gogorarazi nahi dizuegun maiatzaren 25ean Bizkaian Galdakaon plan bat duzuela. Alaxe da, Eguzkibegi ikastolak aurten ibilaldia antolatuko du, festerraldoia, oso ondo pasatuko duzue, kontzertuak egiko dituzue, jateko, edateko, eta zuta biok handik bileko gara, ez? Bai. Beraz, gonbidatzen zaituztegu. Aio! Haupa, nik esan gabere badakizue aurten 2025ko ibilaldia, maiatzaren 25ean egingo dela Galdakaon, Eguzkibegi ikastolak antolauta. Eta hori badakizuenez, nik besterik gabe esan nahi nizuen, ni ere bertan izango naizela. Atope ibilaldiarekin. Magaletik herrire. Porrot, aurten Galdakaoko Eguzkibegi ikastolako lagunek antolatuko dute ibilaldia! Eguzkibegi, ikusiko duzu bai, berotasunez, baitasunez, alai antolatuko dute. Sentitu pentsatu egin, berdin elkarrekin! Magaletik herrire, euskara erdire. Beno dagoenok, hau pasuek eta gora euskal herrira! Gora! Bueno, zalantzatu bali martegoen ikuste konbentziko gaituztera zelako maila. Bai. Esan da jende oso ospetsua Galdako zarrak ez direna. Aurrekontua bada, Bueno, hasieran esan dugu maiatzako 25 hortxe dago. Esaten dugu 3 hilabete falta dira eta ematen du asko dela. Baina 3 hilabete ez da ezer, eta esan dezakegu bai atzera kontaketa hasi dela benetan. Ez da lehenengo aldia esaten duguna, bigarren aldia dela ibilaldia Galdakon egiten dena. 2009an egin zalako gerizpetik, Eguzkibegire pasau ginerako. Gogoratzen zuen, 2009an zelan egon zan hemen ibilaldia gogoratzen zuen? Esaten dagoen, matematik esan ez, zure bezikinerako jaio. Baina nagusinak bai. Baina batzuk hemen ontxe guraso garera, orduen parrandan egon ginen. Zu bi urte zena batzaren hemen, Galdakon. Bai, nik bi urte nire batzan Galdakon bizitzen. Eta gogoratzen dut egun oso beroa, kriston aldapak, zen nire Iruñan ez dago aldaparik, eta horretan esan baina, noret hori nahi bizitzera, gogoratzen dut hori, bai. Bai, mendezabe bai, kristonako biro polizia gontzala bai. Oso polita. Bueno, ziur gaude aurtengoa ere izango dela ekitaldi, egun oso jendetsua, espero dezagun eguraldi hona egitea, horrek azkenean guztia bat ditzatzen duelako, baina hori ez dago gure esku, ea horrela den. Momentuz, ez dakigu zegin kopuru eta horreko den, milaka izango direla seguro, ez dakigu eguraldia nolakoa izango den, baina gaur dakiguna ja bada, zein den maiatzako 25ean behin eta berriro ahotsak urratu arte abestuko dugun kantua eta bideoklipa. Bueno, bagoaz kantuari. Sormen prozesua, zelan hazen da sormen prozesua. Lehenengo, hori, abestia sortzen hasi bada, baina abesti batek letra bat egin barko da, danok abestuko duguna, jorak esan dagoen moduan, danok abestuko duguna. Letra hori nork egin dago. Letra hori ikasle batzuk egin daude, ikasle hori batekin, eta ikasleak hemen dauz. Esango ez? Eta gora. Amaiako genola Zorroza. Hori, bakutzen dugu. Aritz Kortázar Zitor. Liberidas Eua. Naroa Elorriaga Zorroza. Nora Bellido Belztua.
Urtzua. Urtzi Larrabitzi Zubero eta Utzue Rasque Cuñado. Enier Zelaya bebai, baina entrenamendu dio. Bueno, eta falta dene baita ere Gotzon Barandiaran. Artista, sortzailea, eske ez genekien egia esan nola aurkeztu Gotzon ez da heldu, Baionan dagoelako gaur lanean, baina berak lehenengo momentutik esan zuen protagonismo osoa ikaslei eman nahi ziela. Hori bazen egiten zuek ez da. Berarentzat oso garrantzitsua izan delako ikasleen papera. Bera izan da pertsona heldua, baina zuek ze puntutaraino daukazuen zerikusia abesti honetan zuek zer egin duzue zehatz mehatz. Venga, eso. Urduri daude. Bueno, letra, venga, Maia, hala, zuek. Zuek zer egin duzue, zin? Izan da zuen lana. Google lehenko momentutik Gotzonen laguntza izan dugu, eta Gotzonekin batera egin dugu, sortu dugu letra zerotik. Hasieran ideia mordoa genituen buruan, eta gehienak ikastolarekin, lagunekin, ikasketekin, eta ikastolan sortutako ibilbidearekin zeuden lotuta, eta abia puntua hori izan da, hortik kanta sortu dugu. Eta, Aritz, zelan izan da, hemen zauzkire, DBH-3, da DBH-laukoak, A-gelakoak, B-gelakoak, zelan naztu zari, ze momentutan aukeratu duzue, ze ordut egiten duzue? Klasetatik urtetzen ginen nortzele momentu baten, agertzen zen gure irakasle iraitz, agertzen zen, Urtzi, Aritz, dakinor, eta kanpora guztia, eta danak gela baten batu, eta hortxe. Eta Hortxe, eta gaur arte. Eske erresa ematen du, baina ez ematen. Azkenean zarete 8-9 bakoitzak izango ditu bere ideiak, askorentzat izango da inoiz egin duzuen zerbait, edo gehienentzat. Nola jarri zarete ados, egon dira pikeak, bronkak, batek izan du gehiago la voz cantante. Keba. Zezako zuzuk, ez? Girona, pike bapez, ideia guztiak superonak, ideiak hobetu, ideiak moldatu. Da, Usue, zer bitok hartzatuen? Usue Rasque. Usue Rasque. Ikasi dugula. Bai. Zein izan da Gotzonen papera bertan? Ze azkenan zuek ikasleak zarie, Gotzon etortzen zan zeu ekasi, iten zagun Gotzonekoa. Gotzon Barandiaran, ikasle horiak, kultura ekimenetan bere agotan da asko, sortzailea bebai, sormeneren bultzatzailea. Azkenean, alde profesionala edo esperientzia ekarri digu. Bueno, baina izan da pertsona... Urduri daude, baina esateke noen ezinbestekoa iruditzen zitzaigula beraiek hemen egotea. Azkenean, eske meritua zuena da. Oraindik ez dugu abestia entzun. Baina entzuten dugunean abestiak dauka doinu bat, musika bat, baina dauka letra bat. Dauka estribillo bat, eta hori zuen barrutik atera da. Claro, zuk ez duzu gogoratzen 2009ko ibilaldia, ez da? Ez. Bideorik ez duzu ikusi behar. Urtzi, baina adibidez, saiguzu, ze suposatzen duzu entzat ibilaldiaren abestia idatzi izanak? Ze suposatzen du? Postasuna baten dizue, harrotasuna, nola sentitzen zarete? Ze egun horretan, komentatu dugunen, altabozetatik herri guztitik entzungo dugu. Gaur bertan, seguro nago, ETB-en esango dela. Hau izango da ibilaldiaren abesti berria. Da, bestela bihar esango duzu. Bestela bihar esango dut. Baina bestela egia da, gaurtik aurrera hasiko dela bestia entzuten, zuek idatzen duzu ez, postuta gongo zarete, ez? Bai. Gure gutxienez nik ez dakit beste, baina nik ez nuen espero norbait irakasle bat, ikastolako irakasle bat etortzea ibilaleko abestia egiteko laguntza eske, edo ideak aportatzeko edo horrelako edo zer eskatzeko. Baina eta zeren arabera erabaki da nork hartuko zuen parte honetan, zergatik zuek eta ez beste norbait. Edo Gotzonek esan du, Urtzi, Larrabiti. Hazi zuen bete kontatu. Bueno, pues jazta, zaudetenak ondo egin duzu, ez? Eta jazta, pozik zaudete? Bai. Ondo iruditzen bazaizue, Xabi, jarriko dugu hemen atzean letra, ez? Hitz egiten ari gara letra bat buruz, oraindik ez dakigu zer esan nahi duen. Esan dezala norbaitek, zuetariko norbaitek. Zer esan nahi izan duzu letrarekin? Zer kontatu nahi izan duzu?
Bueno, ideia nagusia zen, beste ikastolako batek letra irakurtzen duenean, berak bai pentsatzea, nik bai erlazio daukat ikastolarekin, nik horrela sentitzen dut ikastola, gauza hauekin bai erlazionatzen dut, eta nik bai guk, nahiz eta guk idatzi dugun, beste batek erlazio hori ikusiko du, eta erlazio berdin izango da denoi ikastolak elkartzen gaituelako. Bueno, laster entzuko dugu orduan abestia, momentuz txalo handi bat artista hauenta. Bueno, badeko gu letra. Letraren ostean, lehen nok esan dago. Du behar dugu letra. Letraren ostean zer behar dugu? Doinua, ez? Musika. Musika. Bueno, doinua. Da galdaka, ze saltza dago, perejil bat ez dekona. Toki guztietan, egoten da perejila ez dekona. Galdakon musika talde bat. Perejil hori dauena, zein da? Osabi, ez da? Ba hemen dago, osabitarrak. Jongo, Garai, Gaineko, Arrai, Tamaioa. 2025 urteko kantaren, eski hau azaldu behar digute, azkenan, letra bai. Eta zuei letra heltzen zaizue, Tori. Zuei heltzen zaizue letra. Hola, Jon. A ber, lehenengo galdera. Zer suposatzen du Osabirentzat ibilandiko kanta egiteak? Bueno, guretzako berezia ez bakarrik Osabi bera Galdakon sortu gendulako. Orduan 5 ginen, Jon Egustiza, Aritz Uriarte, Asier Valencia, Urtzi Enriquez eta 5 eurei be aupada bat, gaur egun eurei esker be bagagozalako hemen. Baina Galdako bakarrik ez, ezta, guretzako Osabi itarontzat Galdako gure kabia ere bada. Eta ez bakarrik herria bera, ibilaldia bera bebai. 2009an, ondo esan duzuen moduan, 2009an egin zen lehenengo aldiz ibilaldia Galdakon. Eta orduan eskaini euskuen Osabi taldeagaz orduko formatuan Iturrondo plazan jortzea, ezta. Iturrondo plaza gaina hortik urte gitxitara estrenatu berri edo gogozen. Eta gogoratzen dut orduan, aipatutako postak hasi ginean oso modu akustikoan, musikalkitze egin da, formato akustikoan, trikiarekin, alboka, txirula, biolina, kajoi flamenkoa, hola modernoena igual, baina horra. Eta eskaini euskoenan 2009an, ibilaldian jotzen beste jenden aurrean, esan duen, ostras, igual formatoa aldatu behar dugu, formatua aldatu baino handitu egin behar dugu, eta elektronikoa egin behar dugu, ezta. Eta orduan deitu gendu zen, bateria, trompeta, saxofoia, gitarra, bajoa, bueno, en fin, formato apuretan handiago egin edo, eta ikusita gustora ginen agontza gainean formato handi horretan, eta jendeak ere guztez ondo erantzune bala, orduan erabaki gendun, gaur egun ezagutzen dugun Osabi formato handi horretara jauzi edo salto egita. Orduan, horregatik esaten dugu beti, Osabik asko sor dintzala ibilaldiari eta Osabik asko sor dintzala Galdakori eta guzti ikastolari. Así que eskerrik asko. Eta ikusiko dugu Champions Erano Kalturik alkaria da. Abestia egin duzuela, eneko zer transmitidu nahi izan duzue abestiagaz? Edo oituagaz edo? Bai, guk, Edurnek esan dugu moduen, ez da, hori, hasieratik egin dugu, egin genuen argi, zintzan apur bat estiloan, egin duen estiloan, ez da, eta lai izatea, martxosoa, dantzagarria, eta, toke moderno bateaz edo, bintzat hori saiatu gara egiten, eta gu behintzat, posik editu gara, jenteak esan bako dago iritzia, baina, gu oso posik. Eta grabaketa prozesuan nolakoa izan da, bideoklipari dagokionez, zenbat ordu eman zuten gure txikiek ikastolan asteburu osoan. Gogorra, luzea, baina berean emaitza zoragarria. Bai, egia da, 3 minututan gauzakarin pasatzen direla, baina luzea izan zen. 4 eguneko grabaketak, planoak errepikatuan egon zirenekoa jakingo da zer izan zen. Askok sufritu. Bai. Errepikatu, eta gero, dana harin pasatzen da, eta, baina, oso posik. Hori bideoklipari dagokonez, baina estudio baten gaua estudioan grabatu genuen, asko ezagutuko duzue, Iker Villar, lehen ere agertu da bideoan, aktorea, orain gutxi estanda kantuen lehiaketan eteren ibiltzen zen aurkezle, bere estudioan eta bere kideen estudioan grabatu genuen, eta horretarako ere asteburu bat eman genuen,
hori urtarri hasieran edo izan zen, gutxi gora bera. Eta gero bideoklipa be, hortik pare bat astera edo, eta hor, badakit hasieran be, Oianek esan dagoela, zer esan duzuela, baina hor, eskerrak emon parte hartzaile guztiei. Bideoklipera ez dakit, jendea deitu gendunean, edo ikastolatik zirkularra edo bidali izanean, deialdia bidali izanean, guk behintzat, osabitarrok ez gendun espero, hainbeste jendea agertuko zanik, ehun gaztetxo, ehun ikasle unme inguru agertu ziranan, beste horren beste kasi, ez, baina guraso pila bebai, hasi que benetan eskerrik asko deskubritu dozuez, grabaketak eta aktore lanak ez dira berrezak, baina espero dugu emaitza zuen guztu bezatea. Bueno, eskerrik asko Xabirentzat, ni beste Bueno, bukatu da egitaldia. Ikusiko dugu bideo, listo, aurrera bideoklipa. Bateko magalan eta besteko amantala, pauso bakar batek alda dezake geroa. Ate batetik bestera zabatzen do mezaroa, mundu bakar zena bilakatzen da orain ume beste dozena. Zabata euskara metatik nera bezarora, bizitzaren lehen aldatxa, kontzientzi ardura, gero taundiagoa. Bidea ikasle lagunekin, zatia da samurragoa, lagunak bezala hizkuntza hauta liteke, ikasi eta zainu. Zabata euskara eta liburuz, unelatzak batzuk, unak mila bat inguru. Gaur irakasle duguna, izan zen bezala ikasle, belaunaldiz, hizkuntza jakolea, guri dagokigu. Zabata euskara Euskara ere, auzo
gustatzen zaizu. Bai, ze lehenengo momentuan ni ere gorintzen urduri bezala era aurpegiak ezagutzen dituen, ez daude guztira, baina orain ikusi dugu latzetik oso polita. Zenbat aurpegi ezagun... Gaina oso dantzagarria da, bai, dantzatzeko bultzatu egiten dagoena, ni dantzatzeko nahiko eskatana, nahiko deskoordinau banaz. Baina, bueno, ni baino hobeto dantzatzen daudenak, Euskibegi Gaztolan dauden eke eta upadak taldikoa dira, eta gustatu baiatzue kanta, berri entzuko, Bai, eta hasi dantza ikasten, ze iriakeren egunean, egizu, dantzatuko dugu ikastolan Euskal Herriaren aurrean, Zose? Eurek bai, eta zube bai, nik ez. Venga, eketan padak! Eta besteko amanta, baltsu bakarrate, alda dezake geroa. Ate batetik bestera, izabatzen omezaroa. Mundu bakarra zera, bilakatzen da orain, ume beste dutzen. Zabata, euskara ere, azuran ikastolan. Txutxik ez da asko, askietea, iria eta ezerdia. Umetatik nera bezarora, bizitzaren lehen aldatxa. Antzia duia, bertandiagoa. Zapia da xamurra doa, bezala, zintza aldariteke, ikasime eta zaine. Zabata, euskara ere, azuran ikastolan. Txutxik ez da asko, askietea, iria eta ezerdia. Bizker zorroa beteta, hortzapen animatuz, nuleak batzuk, lakiko batin dut. Gaur irakasle duguna, izan zen bezala ikasle, egon naliz dantzakiko era, horitago igo Zabata, euskara ere, azuran ikastolan. Txutxik ez da asko, askietea, iria eta ezerdia. Zabata, euskara ere, azuran ikastolan. Txutxik ez da asko, askietea, iria eta ezerdia. Antonio, enciende la luz que dice que si no se cae alguna niña o niño. Ya ves. Bai, eko argia, bai. Bueno, eskerrik asko guztiei ekitaldi honetara etortzeagatik. Esan dugu atzera kontaketa hasi da, 3 hilabete besterik ez dira gelditzen. Hiru hilabete pila bat ekitaldirekin, gaur kanta aurkeztu dugu, baina 3 hilabete hauetan pila bat gauza da. Euskibegi Ikastolak eta beste elkarte batzuk be bai. Hilabetero bilerak izaten ari gara, beste urteurren batzuk bedauzelako. Andramarik 70. urteurrena deko, Gangurinek 80. urteurrena, Adiskidek 80. urteurrena,
eta pila bat ekitaldi da, adibidez. Domekarako, ze plan deko zuen? Kanporamatxo, adibidez. Bihar goizean, maskarada, dramari, garrazien, herri artekoa, aditide pelotak. Bueno, pila bat gauza da. Eta gogoratu baita ere dendak zabalik jarraitzen duela, geroz eta gauza gutxiago gelditzen dira, eta nik uste guztiek izan beharko genukela gure kamiseta edo gure jertxea behintzat maiatzak 25ean jartzeko. Eta gerora ere bai, gero udan, kanpinera gaztenean eta tokikitan ere jantziko dugu, oso polita da. Aprobetxatu zeia taia gutxi gelditzen dira eta zabalik izango da ostegun ostiral eta larun batean. Bueno, eta euskalduna garelez, jai guztiak maitu behar dauz, era baten. Jate. Orduen, kanpo urteterakoan, ontxe dugu txokolata da hon bat, protokol bat dugu bai, eta mendik eurrera, gozatzera, Eskerrik asko etortzea. Eskerrik asko. Eta berrik entuko dugu abestia, zutari dekonan dago, gantzan azteko. Eskerrik asko.